hacer realidad nuestros ideales. Una mano con cinco dedos: libertad, democracia, autodeterminación, progreso social y antifascismo. Así pues, a la victoria. ¡Andaban! Emakumeok, gazteok, pensionistak, etorkinak, herriek, presoek, zerrenda luzea dago eta duintasuna eta justizia horietarako behar dugu, dudari gabe. Batasun honek sinergiak eta indarrak ekarriko digu eta bidegabekeriari aurre egiteko tresna ilusionante izango da. Nafarroaren indarra eta Euskal Herriaren indarra sentitzen dut, dudari gabe. Kongresurako eta senaturako hauteskundeen erronka politikoari indarrez eta determinazioz egingo diogu aurre. Erabakigarriak izango gara, asko izango gara ezkerreko subiranistek Madrilen. Determinazio osoz egingo dugu lan Euskal Herritarren bizibaldintzak hobetzeko eta haien eskubideak eta askatasunak zabaltzeko. EH Bildu eta Espainiako estatuan bizi diren beste ezkerreko subiranistak izango gara Madrilen nork eta nola gobernatuko duen erabaki dutenak.